Eguna elkarrekiko errespetuan eta elkartzainduz ongi pasa dezatela opa diegu. Gu Jaizkibel konpainiaren ondora etorri gera urtero bezala, aurten beste urrats txiki batzuk ikusi ditugu, iaz ofizialki hartu zuten Jaizkibel konpainia eta aurten beste herriko gune batzutan desfilatzeko aukera ere izan da eta uste dugu urrats txiki horiek guztiak direla kontuan hartzekoak. Edo zein kasutan, iruditzen zaigu ezin diogula geure lanari alde batera utzi, ezin dugula relajatu, oraindik ere badaudela urratsak emateko, alarde publiko, bakar eta parekide bat egiteko. Eta Euskal Herria Bildutik hala ariko gara. Zentzu horretan, bai Hondarribiko udalari egindako lanagatik eta bai Euskal Herria Bilduri Hondarribiko udalean eta batzar nagusietan egindako lanagatik eskarrak eman nahi nizkieke, eta jakin dezatela guztiek, alboan izango baitutzela, hori, esan dudan bezala, alarde publiko, bakar eta parekide bat izan arte.